Bizartanaz, bere modalia egizon probaida, espezialiadia. 19 urtea hasi nintzenean, posturetiko errora, txapelketetan ebiltzi ginen. Hortik, lagun hasi ginen, da bale txipeko txapelketi hasi naben, eta gero, txapelketa soltu batzuk. Usute hor, aproetaneetakoa. Hau kirol aproete arrisku da, beste kirol batzu modu karga hundikin ibiltzera. 800, 900, 1000 kilo garriekin ibilkeran, golpe fallo batek aberi onditxe leke. Hainkatan degotez bendak ipinitxe, orkatuak ez duguletako, ez ginti o aberi materek. Bele honetan, protektorak rodillerakin, beleon bagotxe rodillera bana. Azpitxik, neopronosko prakak, harriek gerrikun geze bat egizterrak. Gero, halako faja bi pintxotez, gerretik. Gero doa, mantia, bastante lodie eixen bideu, karga handie bilkeran, baina harriek, 800 kilotik gorako harriek, nabar zelako engantxu txarrein, sufri ditu. Gero, gerrikoen. Tuzue, zelako gerriko gutxete duzen. Txapelketa batera ondo jogateko, ondo preparatu egon bida. Halako gerriko bateko, betxo. 3 kilo balio da, bara. Gero gantxua, kateri eusteko, proet. Gantxu bastante zabala, egur hona lagun behar jortu zuen. Zelako golpia, jortu zuen. Eta, bueno, seguritzen. Gara hando guztibe, gerriko mine, lepoko mine, eta inkako mine, eta ninot. Pero normalin bagotxak diren erideko. Ni, por ejemplo, ja markote dut, hemen zinta aislante bateaz. Ja baik, torten hazen bagotxin, tak, nuz hartu dioten. Normalin, zemat arreaztu nau, lehenko zailien, hau nago asko probaleko oso zaili da, hau probaleko bat, oso gogorra. Hemen ondo biltzuko, laburro, binakati. Honek espinilerak, ez da leke lelokei bat dara, baina honek izan dabe ikusten asko zerbizue. Txesan gotu zergaitik. Sarritan galdetzen dio nere buruari, egin izote dabilen den azkarregin. Sarritan galdetzen dio nere buruari, egin izote dabilen. Honek espinilera ide, eurra joakeran, harrin kontra, impulsu hartu geran, urtiteko. Honez bantu aldin, narro altzeteatu, espinile kontra gara. Gorbutzuko lekuri minberien takue, oso espinilea. Duele... Bueno, netzat dutena, hau Euskal Herriko Federazio Barri da, 800 bat kilo indiru.
Normali kontzeju da, arren txiki egin hasi, teknikita egizia zen. Eta herri kirolotan, gaonek eta kirol arriskunetan. Aberirik ondien egizitakoe, zuzera. Bueno, hau kirola da, ez da diritzi bagarrik, gerri esartu dira, dana batera joan dira. Kolpie, beleunek, gerri, dana batera erra joan dira. Bestela, haukargin moetik, ez dago. Ordu erdi izen da, denboria, zenbat, lazarik ere. Gazten bat, disgustu ikizten etorteko, guke era guzteko prez gauz, jarriko guzteko bai, da falta guztie. Gaue, jarrek harteko eta batzuk crossfit itzen dabe, ez dio gau, da ba. Hautsak beran motivazioa, ez da zeitzik garri hondik inibili, hola txikerrak inibili. Guke modalia klase guztietan egin dauz, 6kotiek, 2kotik, neskakin be bai, ez da gizonezkoen kirola bagarrik, da klase guztietan.